elkarrekin ospatuko dugu. Saiatu gaitezen denok artean euskaraz mintzatzen, baina gaur eta egunero. Orain, 4. eta 5. mailakoek sortutako bertsoak entzungo ditugu. Zuek ere abestu dezakezue. Ez gara gogoratzen, nola gertatzen den, horrengo gara, asko erobizatzen. Museoko galdu behar euskaraz mundiala, denok ikasi dugu mintzaira berehala. Sole euskia data, sombra da itzala, euskara polita da, hizkuntza bezala. Eskola izan du pinak egiteko
Ainara eta Marta gara, eta olerki bat eta abesti bat prestatu dizuegu. 1820an, abuztuak zuna amabi, Urretxoko herrian jaiosan, Iparralde Rebelardi, Jose Agustin aita, Manuela Francisca ama, bera berriz Jose Mari, aljaio berri honen bizia, jakingo duze kantari. Gora euskara. Espainian da gizon bat behar deguna maita. Francisco Esquivel jauna euskaldunen aita. Txik da gizon prestua eta jakintxua. Errespeta dezagun gure maitasuna. Hogeita gehi urtean bizi da Toledon. Izarrizko semia ez da beti luego. Liburuen gainean beti gau eta egon. Gure euskara maitia galdu ez esan. Arabe eta hebrea denak bera. Nerea dizkiak gora euskara. Bihotzean gurutza eskuan bandera. Esan dotzarik gabe euskarruna dira. Batean bizitzeko gure mendietan euskara izatea da. Batzarren, karrizkatu izena deneko dugu. Kamatu izanera, jende guztia. Nerea, Patricia, Maren, Asier eta Maik gara. Eta Vicente de Amezaga Arestiren olerki bat prestatu dut. Vicente de Amezaga Aresti Euskal Herriko idazle eta itzultzaile izan zen. Algorta jaio zen eta Venezuelan hil zen. Orain, beraren olerki bat prestatu dizuegu. Hizkuntzaren deia, 11 urte direla, jaunak, esan zuen, zoaz Euskal Herrira eta bizi zaitez hortan. Horrela gertu nintzen zuen mendietan, irakasteko hemen euskera zizketan. Zuen artean naizua bizitzeko bertan. Beste euski bai? Jaindoikoak eman da darabiltzun ere. Euskara guztian zen buruaren jabe, aita guraso seme denek ginen maite. Eta horrela zabaldu zen baserri eta kale. Euskaraz egiten zen egar eta garre. Santoren Mazadan, 1948ko uztailaren 21 jaio zen Zegamak, Gipuzkoan. Maizu ikasketak egin zituen. 2000an maiatzaren 2an hilda aurkitu zuten Zegamako mendialdean. Ogia eta ura. Hau, hori eta ura. Edaririk onena, iturriko ura. Hemen, hor eta han. Ogia, pan, ebaki eta jan. Zietan no. Goizetan logure, uarkitan goze. Gazteleraz no ze. Goizetan jaike, uarkietan jan. Lenguaje eskolar, zietan no. Bai eta ez ikasten ari naiz las les. Mikel, Matxin eta Maiale, Bilarri eta Jokin gara eta Jose Antonio Mazabaleren olerki bat aurkeztuko dizuegu. Inurri horretan. Igoko luke zuaitzik altuena, baina ez luke pasatuko errekari txikiena. Inurri batek eman jaurpena, ura zeraman enekan bera. Hankak mugituaren alde batetik bestera, ezin duten lehorera. Nik ez du nahi ikusi inurririk uretan, ez malkori behirietan, ez penari bihotzetan. Gure mundua, Vicente Mozabal. Ostoak agur udazkenean zuaitzari, elurra ere bai udaberriko eguzkiari. Etorrita joan, jaio eta hil. Gure mundua, biribil borobil biraka dabil. Elurra beltz ikatza zuri. Odola berde eta korroa gorri, herria gezur, gezurra herri. Metroeteko zuburra hasi zain niri. Gogoratu etxera luzega berritzean kainabera luzea mugitzen ikusten. Neure burua hainbeste berriz ez igortzea, kaskentena galdu eta aurrera itxaroko. Zauritutako eskuak errekan garbitzea, tristura gai pozik ez dela jakitea. Goizaren beirazko lastana musuan sentitzea. Teaduaren eskaintzak noizbenka abrantza. Agian dena aldatzen alda, agian albait biderik bada. Gogoratu traba egiten duizun horretaz mintzatzea, ubarroi begira isilik geratzea. Beldurek asalantzei eskua luzatzea, norabiderik gabe bakandik gidatzea.
Olerkian izkorrika Kirmen Uribe da, eta informazio pixka bat kontatuko dizuegu orain. 2008an argitaratu zuen bere lehenengo liburua, Bilbao, Nueva York, Bilbao. Arrantzale familia baten jaio zen. 2009an Espainiako literatura saria jaso zuen, eta 2008an berriz kritika saria. Bere lehenengo saria 1995ean hartu zuen. Orain gure lagunak olerki bat irakurriko dute. Liburua, behin amak azokara eraman ninduen. Txito bat erezi zidan. Txitoak kartoizko kutxa batean zituen. Amak nire eskuetan jarri zuen kutxa. Sentinezaken nire esku aurretan txitoaren hanka txikia. Liburua, horixe da, kartoizko kutxa bat barruan zerbait bizia duena. Konstantin Martzenen bi bertsoak eratu ditugu zuei irakurtzeko. Lehenengo bertsoa txoria-txori izena du eta Jose Antonio Artze zerbileta batean idatzi zuen, baina gero Mikel Laboaren emazteari asko gustatu zitzaion eta Mikel Laboa hasi zen abesten. Jose Antonio Artze 1929ko apirilaren 6an jaio zen Usurbilen, hemen Gipuzkoan. Txoriak txori. Egoak ebaki banizkion neria izango zen. Ez zuen egingo, baina horrela. Ez zen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta orain, animatzen zarete gurekin abestera bertso hau? Egoak ebaki banizkion neria izango zen, ez zuen arte egingo, baina nonela, ez zen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. Orain, beste olerki bat esango dizuegu, eta horrela gure hizkuntza gehiago zaintzen dugu. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, Dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Zenbat urtan daude itsasabalean, zenbat izar zeru urdinean? Zenbat minuto, zenbat letra liburuetan, zenbat minutote ditu mundu zarronek, infinitu. Zenbat marko isuri dira sufrimentuaren ontzitik, zenbat musu banatu dira maitasunaren kutxatik, infinitu. baina zenbat da infinitu, aizu? Markoak urtan da bihurtzen direnean minutuak letra eta izarra musu infinitu zenbaten oraindu jakingo duzu. Olerki bat aukeratu dugu euskararen egunerako, eta informazio pixka bat ere bilatu dugu. Kirmen Uribe 1970ko urriaren 5ean Bizkaian jaio zen, konkretuki Ondarroan. Orain, bertso hau irakurriko dugu. Bertsoaren izena lagun bat da. Bada, gorrotu bat lagun bat, zuhaitzean gora egin nahi duanean, ez, hobeto ez esaten dit. Laplasteroriko zara lurrera. Bada, gorrotu dudan lagun bat, futbolean jolastu nahi dudanean, ez, hobeto ez esaten dit. Ipurri azpitik sartuko dizute gola. Bada, gorrotu duan lagun bat. Gustuko neskaren gana horrelatzean, ez, horretu ez esaten dit. Ez du zurekin nahiko bera. Bada, gorrotu dudan lagun bat, anai txikiaren museoan nahi badio, ez, hobeto ez esaten dit. Ez nato egingo dezu umea. Bada, gorrotu dudan lagun bat, lagun horren izena lotxa da. Ez, inola ez esaten dio gauen. Iar ez dizut kasurik egingo bada. Zorionak egindako lanagatik. Azkenik, abestu dezagun denon artean.
Ze ospatzen, ze ari gara ospatzen? Vale, eta denak jarrita, zer jarrita? Vale, eta nork margotu du pinori, nork margaztu du?
etorriko zera? Naiz eta gaurren guneko zera unas marrastutako bina aukeratu, aldez aurretik, nahi dugu eskertu denek egin duzuen lana. Eta emango diogu opari txiki bat.